Bueno, egunon. Hemen gauden batzuentzat, askorentzat agian, azken 15 urte hauek gure lan bizitzaren zati garrantzizko hartu dute. Agian urte emankorrenak ere izan dira. Urte asko pasa ditugu gabezi, kezka, zalantzak, aztertzen eta egin beharroiei begira. Saiatu gara, ahal izan dugun moduan, konponbideak bilatzen, irtenbideak asmatzen eta horiek guztiak bideratzen. Gaurko honetarako, Ulibarrin egin dugun lan honek eskolarako izan dituen ekarpenak aipatzea da nire egitekoa. Guztion artean zer egin dugun eta ahalegin horri esker denon artean izandako lorpenak. Gure 15 urte hauetako lanak zertarako balio izan duen, zer egin dugun ondo, zer erein dugun eta zein uzta jaso dugun. 15 urte, 15 diapositibetara ekartzen saiatu naiz. Ikuspegi zorrotz eta kritikoa ezinbestekoa zaigu egunerokotasunean. Alderdi onak eta ez hain egokiak aztertu eta hobetzeko proposamenak egitea etengabe. Hala eta guztiz ere gaurkoan, argia eman duten alderdiei erreparatzeko beta hartzea iruditu zait egokiena. Azpiko aldean, lorpen edo ekarpen hoiek ekarri dituzten itzal, iluntasun, erronkak ere idatziak ikusiko dituzue. 1986an gaude. Ordurako baziren, 30 urte inguru, lehen ikastola sortua zela eta euskarak irakaskuntza publikoan 15 urte ere bazeramatzan. Hainbat saiakera egina ziren eskoletan euskeraz bizi kasu edo administrazioetan nolega bera, erabilera areagotzeari begira. Ulibarriren bidez, urrats sendoa eman nahi izan zen. Erabileraren auziari modu propioan erantzuteko saiakera zen. Ilusioa sortu zuen. Iragarki handirik gabe, lehen deialdirekian 254 ikastetxe sartu ziren. Hurrengo urtean 300 gora ginen. Honek ardura handiak ekarri zituen, epe luzerako ikuspegia izan beharra, ilusioa eta ilusioari eusteko asmo irmoa. Eta ilusioa azpimarratu nahi dut. Izan ere, 15 urte hauetan zerbait izan bada Ulibarrin hoixe izan da, ilusioa. Eta horrekin jarraitzea da nire desioa, hori baita oinarrizko eta ezinbesteko motorra. Kopurua berak eraman gintuen antolaketa egitura sendo bat eraikitzera. Gerora, beste hainbat programentzat ere erreferentea izan dena gainera. 2000 urtea baino lehen, planen kudeaketarako euskarri teknikoen erabilerari ekin genion. Egitura maila guztietan 4 zutabe trinkotzen saiatu gara. Plangintza, koordinazioa, prestakuntza eta ebaluazioa. Batzutan egitura konplexuegia gertatu zaigu, genituen ahalmenak eta baliabidetarako. Baina ukaezina da asko ikasi dugula bidean. Berehala ohartu ginen epe luzerako erronka zala gurea. Ezela 2-3 urtetarako egitasmoa. Norabide egokiarekin asmatzea bihurtu zen orduan helburu. Egiten genuen ahaleginari zentzua, koherentzia, sendotasuna, iraupena bermatu nahi izan genion. Ikusmira eskolaren beharretan jarri eta horretarako beharrezkoak izango ziren egitura, antolakuntza, prestakuntza eta etengabeko berrikuntza asmatu eta ezartzeari ekin genion. Erabileraren gaiari garai hartan gaixotasunaren azken sintomaren ikuspegiti soilik heltzen genion. Umeek, gazteek ez dute egiten. Sintomaren azpian zeuden bestelako aldagai, eragileak ezer gutxi
aztertzen ziren sasoi hartan. Hizkuntza gutxitua lantzeko metodologiak, gelako ahozkoaren lanketa, irakasleen hizkuntzazko prestakuntza, gurasoen parte hartzea eta eragina, proiektuetan parte hartzea, koherentzia, motivazioa, ikusmera berriak. Ulibarriren bidez gai hauek neurri batean behintzat azaleratu eta plazaratzeaz gain aztertu eta landu ere egin dira. Prestakuntzaren arloari berariazko garrantzia eman zaio Ulibarrin. Zaila izan da arlo honetan ekarpenak egingo dituen aditurik ekartzea. Berariazko bidea egiten dihardugu eta nekez egingo dugu topo antzeko esperientzia bizi izan duen jendearekin. Uste dut, egonkortasunez programan aritu garen teknikariok benetako maila hartu dugula gai hauetan. Maila handiko prestakuntzak ere jaso izan ditugu. Talde sendoa eta trinkoa izan du Ulibarrik aholkularitzan. Ez agian goi mailako gidaritza argia, baino bai talde bateratua eta koordinatua. Berritzegunetako 18 teknikariak eta hoien koordinatzailea. Euskeraz biziko 5 teknikariak, Nafarroako teknikariak eta Nolegako izan gara talde horren muina. UEU hasieratik izan dugu lagun euskarri teknikoa eta didaktikoa eskaintzen. Hasierako urtetan UESI eta soziolinguistika klusterra orduko 6ren parte hartzea ere izan genuen eta azken urte hauetan Elhuyarreko ere bai. Beste hainbat prestatzaile eta zuetako asko ere pasa izan da jardunaldi hauetatik bakoitzak bere ekarpenak eginez. Zaila egiten zait atal honetan gai ilunari ez erreparatzea. Programa barruan eskoletatik zue guztiok, berritzegunetako teknikariek, sindikatuek eta baita Nolegakideok ere gure esku egon den guztia egin dugu lehen hezkuntzako teknikariaren ordu dedikazioen gaiari irtenbide bat aurkitzeko. Ez dela lortu guztio dakigu. Horregatik eta mingarria delako zauri hitza ikusten duzue diapositiban. Hala ere, orain 15 urte ez zegoen apenas gai honetara propio emandako denbora eta jenderik. Ulibarrik euskararen normalkuntzaren gaia ikastetxetan berariaz aztertzea eta egitekoa planifikatzea ekarri du, esleitutako dedikazioari esker. Argi dago hala ere, ikastetxetan edo aholkularitzagunetan beste hainbat erronkekin batera jardun behar izan dugula ahalegin honetan. Esan dezakegu, gure eskolak baduela gaur egun zerbait, gainantzeko hezkuntza sistemek ez dutena. Hain zuzen ere, programa hau, dedikazio hauek, helburu hauek, tresna hauek. Hasiera batean, ikastetxe guztietako planak ezberdina ziren. Bakoitzak altzuena egiten zuen eta ez zegoen formato bateraturik. Diagnostikoa eta neurketa egiteko tresnak asmatu dira. Plangintza egiteko eredu landua, probatua eta adostua dugu. Egindakoa ebaluatzeko baliabidea ere gauzatu da. Badakit, tresna hauek sofistikazioak askotan burokrazia sensazioa dakartela. Eskoletan egunerokotasunerako erantzun praktikoak dute lehentasuna. Hori garrantzitsua da eta ulertzen da. Baina aurrerapenak panakako hausnarketatik, talde gogoetatik, datuen ustiaketatik eta ikerketatik etor daitezke. Ezinbestekoa zaigu hortaz, datuak modu bateratuan biltzea eta sistematizatzea. Hemen kontua da, bi parametro horien arteko oreka egoki batean aritzea. Sare bat osatzen dugu.
beti gora, goiti bera eta albotik albora. Ikastetxe baten saiakera mintegiaren bidez beste ikastetxetara iristen da. Esperientzia, baliabide, foro, biltegi edota jardunaldira. Goiti berako informazioa eta proposamenak ere berehala zabaltzen dira eskolara. Begibistakoa izanez arren, hainbat lan talde ari dira Ulibarrin. Teknikarien artekoak, irakasle osatutakoak, eskoletakoak. Sarea bera ez da helburu, bitartekoa baizik. Ikastetxe bakoitzak bere egituran normalkuntza programa ondo txertatua eta errotua izatera iristea da benetako helburu. 15 urte hauetan, Berritzegunetako 18 mintegiak gehi euskeraz bizikoak gehi Nafarrokoak balorazio oso ona izan dute oro har. Eskolako teknikarien aldaketa ugari izan da urte hauetan eta ikastetxen erritmoak, ezaugarriak eta interesak ere oso desberdinak izan dira. Mintegi hauek funtzio bat betetzen ari dira. Babesa eman, prestakuntza bermatu, informazioa partekatu, esperientzia trukea albideratu, bateratzea ziurtatu, parte hartzea sustatu, lan taldeak osatu, gaiak aztertu. Lehen aipatu dudan sarea eraiki eta ahalbideratzeko bitarteko ugari gauzatu dugu urte hauetan. Mintegia bera, koordinatzaileen arteko guneak, jardunaldia urtero, weba eta bere tresnak. Ezin dugu ahaztu urte hauetan, eskolak herri mailako euskalgintzarekin loturak egitera ere iritsi dela Ulibarriren bidez neurri handi batean. Lehen aipatu dizuet, norabidearekin asmatzea dugula helburu eta jakina, horretarako gogoeta egitea ezinbestekoa da. Jakizue, hainbat lan talde ari direla Ulibarriren baitan horrelako zereginetan. Zuetako askok agian ez duzue horren berri izango. Hala ere, esango dizuet, hausnarketa hoiek zeharka ari zaizkizuela iristen prestakuntza ildo gisa edo programaren norabide gisa. Ebaluazioaren zentzua ere gogoeta hauen barruan sartuko nuke. Badakit batzutan gaizki ulertuak izan direla gai honen inguruan. Baina ebaluazioaren zentzu behiena hauxe da, atzera begiratzea aurrera egiteko. Zentzu honetan, ulertzeko ahalegina eskatuko nizioke guztioi. Baliabide sorta zabala egokitu, asmatu, eraiki eta biltzen ari gara guztion artean. Eskuartean dugun gaia berezia eta propioa da eta gure baliabideak ere beren beregi sortu behar dira. Inoiz eta inon, ausartzen naiz esaten, ez da izan horrelako baliabidetegirik hizkuntza gutxitu baten inguruan eta eskola esparrurako. Orain, kontua da, daukagun honi etekina ateratzen asmatzea, erabiltzea, saiakerak egitea eta partekatzea. Gabeziak ahaztu gabe, inoiz horrelako programa baterako jarri den persona kopuru eta diru baliabide ugarienak izan ditu eta ditu Ulibarri programak. Saiatu gara lan egiteko modu propioa eraikitzen Ulibarrin. Ez da erreza izan programa sendotzea, sistemaren egiturekin egin dugu topo hainbatetan, isolamendua sentitu izan dugu beste batzutan. Nire esperientzia personaletik esango dizuet talde honek, programa honek asko eskatu didala. Exigentzia ere sentitu dut hainbatetan. Baina neurri berean jaso dut erantzuna niri eskatzea egokitu zaidanean. Uste dut elkarlanean ere neurri handi batean asmatu dugula eta lortu duguna guztion artean lortutakoa dela. Ahalegin handia egin dugu, bai, baina asmatu aldugu. Erabileraren gaian egin aldugu aurrera. Kosta egiten zaigu erantzun borobila eta baiezko ematea. Ni neuk uste dut baietz.
aurrera egin dugula, gure esku egin diren emaitzak lortu ditugula. UEUko Xabier Isasi adituak 2009, 10 eta 2004 bostean ikastetxetan egindako brankak alderatu zituen. 285 ikastetxetako lagin baten gainean egindako ikerketak hauxe dio. Proiektuetako lehen 2 eremutan, hau da, ikastetxearen antolamenduan eta ikastetxeko kideen eremuan, nabaria dela aurrera egin izana. Aldiz, eskolaz kanpoko iordoren eremuan, ez da aurrerapen nabarmenik izan epealdi horretan. Honek, garbi adierazten digu, eskola eta Ulibarri euste lan handi bat egiten ari direla makroak, gizarteak laguntzen ez duen egoera batean. Egoera honetan, guztiok agerian nahi genituzken emaitzak ez dira hain erraz ikusten eta ez da ikusiko ere epe ertain batean. Agian uzta ez dugu udaberrian jasoko Josuk zioen bezala eta uztailera edo agorrilera itxoin beharko dugu. Orain, garrantzizkoa da guk argi izatea egoera hauxe dela eta baldintza horietan gure funtzioa zein den. Eskolari egindako ekarpenak zehaztea eskatu zait eta 15 osatu ditu dagoeneko. Ez dut uste Ulibarriren ekarpenak eskola mundura mugatu direnik. Lan eskerga egiten ari da eskola eta Ulibarri herri honen berreuskalduntzaren bidean. Norabide berria, begirada berriak eskola barruan proposatu eta zabaltzeaz gain, gizartera eta euskalgintzara ere edatu nahian gabiltza. Eta zergatik ez? Zergatik ez aitortu. Programa honek ez du parekorik hizkuntzak biziberritzen ari diren lurraldetan. Ez lagin kopuruari dagokionean, ez baliabidetan, ez sortutako eta erabilitako tresnetan, ez ustiaketa aukeretan, ez da metatutako esperientzetan. Kanpokoak ona etorritakoan, izugarrizko altxorra antzomaten dute Ulibarrin. Agian hemen bertan gutxitan ikusi eta aitortzen dena. Hasieran, esan dut luze izaera duela Ulibarrik. Horrek, esan nahi du, azpimarratutako lan hildo guztiekin jarraitu egin behar dugula. Hauek finkatzen, trinkotzen, alde aulak antzematen eta aldugun neurrian sendotzen. Begibistakoa da, baliabide gutxiko urtiak datozela orain. Hortaz, maila guztietan ditugun atxen egiturak aztertu, trinkotu, ziortatu, babestu, ondo uztartu egituretan. Gure ustez, hau da orain artekoei eraste zaien erronka. Zorionak eta eskerrik asko guzti.